Kaixo denoi asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Bermeoko sutean etxea galdu zutenei hipotekarik ez kobratzeko Bilduk egindako proposamena ez dute onartu batzar nagusiek. Ekonomia eta ogasun batzordera eran zuen Bilduk proposamen hori, baina hipoteken legea aldatzeko eskumenik ez dutela argudiatuta ezezko botoa eman zuen EAJak. PSE eta PP abstenitu egin ziren. Bermeoko sutean etxea galdu zutenei hipotekarik ez kobratzearen aldeko proposamena egin du batzar nagusien ekonomia eta ogasun batzordean. Hain zuzen, banketxeek kaltetuei hipotekarik ez kobratzeko, Bermeoko udalaren, Jaurlaritzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko elkarlana proposatu zuen Bilduk. EAJak baina, neurri horren kontrako botoa eman zuen hipoteken legea aldatu beharko litzatekeela ulertuta. Eta hori, Aldundiaren eskuduntzatik kanpo dagoelako. PSE eta PP ordea abstenitu egin ziren. 1.200 euro batu ditu Bermeoko kafe antzokiak apirileko suteak kaltetu zituen herritarrentzako. Puntako musikariak batuz, jaialdi solidario egin zuten joan den zapatuan. Doktor Deseo taldeko Francis, Gari, Rafa Rueda, Audience, Deuskiz eta beste hainbeste artista batu zituen Bermeoko kafe antzokiak joan den zapatuan suteak kaltetutako herritarrak lagundu asmoz. 1.220 euro batu dituzte, baina uste baino lagun gutxiago bertaratu zirela azaldu du Bermeoko kafe antzokiko arduradun Patxi Erauskinek. Dena den, balorazio oso ona egin du bildutako musikariak zein bertaratutakoak gustora egon zirelako. Hiri hondakin solidoak batzeko eta garraiatzeko zerbitzua emango du Sukarrietako udalak, eta horretarako kudeaketa eroango duen enpresa aukeratzeko lehiaketa publikoa deitu du. 5 urterako kontratua egingo dio udalak enpresa horri, eta 30.000 euroko aurrekontua izango du horretarako. Gernika-Lumon bestalde, errenteriako bidegurutzean hobekuntzak egingo ditu udalak. Plazatxo bat egin gura du bertan, eta gurutzea autoengandik babestuago ipiniko du. Errenteriako ajangizerako bidegurutzean lanak hasi ditu dagoeneko Gernika-Lumoko udalak. Josemari Gorroño Gernika-Lumoko alkateak azaldu duenez, farmazia aurreko zebrabidea altuago jarriko dute, eta horren pareko espaloi zatia apur bat zabalduko dute. Bestetik, errepideari zati bat kenduta, argatzaren aurreko espaloia zabalduko dute. Gurutzea, bidegurutzearen parean egingo duten plazatzoan ipiniko dute. Ubita arte kalean be lanak egingo ditu udalak. Espaloiak zabaldu eta parkeluku gehiago egingo dituzte bertan. Emakume preso eta preso horien lanak ipini dituzte ikusgai Astra Kulturarako fabrika sozialean. Eguenean inauguratu zuten erakusketa eta hilaren 28 bitartean izango da ikusgai. Preso dauden euskal emakumeen arte lanak jarri dituzte ikusgai Astran. Hilaren 28 bitartean izango den erakusketa horrek preso diren edo izan diren 25 emakumeren 100 lan baino gehiago biltzen ditu. Kuadroak, eskulanak, arropak, umeentzako panpinak, hainbat dira ikusgai dauden eskulanak. Kiroletan Asier Villalibre Gernikarrak kaletiken jarraituko du. 15 urteko gazteak Espainiako eta Europako hainbat kluben eskaintzak izan ditu, baina Bilboko taldean jarraitzea erabaki du. KE Bat Ligan Elantxobe Arraun taldeak asteburu honetan izango du lehen estropada Zierbenako uretan. KE Bat Liga lehiatuko da urten be Artarri trainerua. Iaz, sailkapen orokorreko 4. postua lortu ostean, mailari utzi gura diote arraunlariek. Domeka honetan izango dute lehen estropada Zierbenako uretan. Dena den, Elantxobe Arraun elkartearen etorkizuna iluna dela diote arduradunek. Diru arazoa tarteko, zulo batean sartuta daudela azaldu du Patxi Agurrala presidenteak, eta aurrera egiteko enpresen zein instituzion laguntza beharrezkoa dutela adierazi du. Eta Gernika-Lumoko eta Lea Motroio eskupilota eskolek pilota partida jokatuko dituzte asteburuan Ajurian. Umetxo, ume eta gaztetxoek parte hartuko dute. Juan Calzada kaleko zenbait tabernak antolatuta egun osoko jaia egingo dute zapatuan. Hainbat jarduera antolatu dituzte, baina kalea sarratzeko baimenik ez die emon udala. Horregatik, egitarauan aldaketak egin behar izan dituzte. Kalea sarratzeko baimenik ez dutela eta Pintxopote ekimenaren 12 taberna sustatzaileek zenbait aldaketa egin behar izan dituzte Juan Calzada eguneko egitarauan. Jarduerak kalean burutzea zen tabernarien helburua, baina Juan Calzada kalea sarratzeko eseskoak egitaraua apur bat moldatzera behartu ditu antolatzaileak. Batetik, Rosdantza eskolakoen ikuskizuna bertan behera geratu da. Bestalde, zenbait jarduera lekualdatu behar izan dituzte tabernariek. Hala, umeen tailerrak eta herri baskaria ene kurriko azken astelenean txosna bezala erabiltzen duen lonjan egingo dituzte, eta Lekeitioko deabruak ikuskizuna bestalde pasealekuan. Arteagarrek Gasteizera Gamarrara txangoa egingo dute zapatuan, eta Domekan berriz 9. Baseliza arteko ibilbidean parte hartzeko aukera izango dute herritarrek.
Melendizen San Pelaio jai hasiera emongo diete Domekan. Eta eskualdeko hainbat herrik San Juanak ospatuko dituzte asteburu honetan. Domeka iluntzean baina San Juan sua herri danatan piztuko dute. Eta hitzaren argazki lehiaketak badu sariduna. Aitor Gonzalezen lana da epaimahaiaren iritziz argazkirik onena. Zorionak berari eta baita irakurleen boto gehien izan dituzten Iraitz Madariaga eta Oier Erlorriagari. Parte hartzea eskertuz, argazkiekin datorren astera arte agurtuko gara. Ondo izan.